Buenas tardes. Arratsaldeon, sekzio ofizialeko bizikleta kutsara manzana filmaren prentsarroko egingo dugu. Carles Bosch dugu hemen, zuzendaria, Diana Garrigosa, Pascual Maragall Fundazioaren lehendakari ordea, Jorion, eta Ferrer Brugera ekoizlea ere, eta lehen lerroan ditugu filmeko protagonista guztiak, eta pozik desiatzen daude zuen galdere erantzuteko. Beraz, lehen galdera mesedez? Egunon? Paulin naiz, Frankfurt Mainekoa, Madrilen, eta zoriondu nahi dut zuzendariari oso film bizi egindulako, emozionalki, ongi egina, edo hori da importanteena, artistikoki ongi egina izatea, artelana izatea, baina galdera bat daukat, Alemaniarroka eginean, hizketan, film hau esportatzeko aukeraz. Izan ere, gutxi ikusten da pazientearen kaskartzeaz, eta uste dut hemen gauden denontzat, edo Espainian edo Katalunian bizi direnek, oso ongi dakitela, Pascual Maragall norden figura publikoa da, eta atzerritar askorentzat zaila da ulertzea ze gertatzen den pertsona horrekin. Ez baita ikusten asko zen gaizki dagoen, zein zaila den. Eta jakin nahi nuen, ea hori diskrezio kontu bat den, zuzendariaren aldetik, hori pixka bat kanpoa uztearena, edo ez ote duen hainbeste aurrera egin gaixotasunak, hori jakin nahi nuen. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zure iruzkinagatik. Bai, gaixotasunak aurrera egin du, baina uste dut eritasun horren inguruan halako topiko bat dagoela, zer den Alzheimer beste fikzio film batzuetan eta dokumentaletan ikusi izan da gaixotasun hau, askotan topikotik abiatuta, eta topikoa diodanean diot beti ikusten dena, eta zorionez Pascual Maragallen egoera oraindik ez dena. Diagnostikatu zioten gaixotasunaren oso hasieran, guk erabaki genuen jarraitu egingo geniola halako denbora batean, geuk ikusi arte gustora sentitzen ginela, hark 100% ulertzen zuela filma eta zergatik egiten zen filma, eta film honek Alzheimerren kontra den borrokaren zati bat zela. Duela gutxi Alzheimer senitartekoen zenbait elkarteri erakutsi genion filma, behar bada beldur ginelako motz ez ote ginen geratu, baino ez geratu gara, Pascual Maragall eristasunarekin batera, iruditu zitzaidan aizitik oso ongi egin genuela filmatzeari utzita, haiei ere iruditu zitzaien handik aurrera pudorea dagoela, ez ziguten esan, naiz eta haiek sufritzen ari ziren, familia sufritzen ari dena eta gehiago Pascualen egoera aurreratuago baldin badago, gure iruditu zaigun nahikoa zela, hori bai zen gainera haren errealitatea, eta edo nola ere ongi dago topikoa apur bat austea, diagnostikatzen dizutenetik film askotan ikusi dugun maila horretaraino, zorionez fase asko daude, eta hoietan dabil Pascual Maragall. Eta oraindik goza dezake bizitza eta familiak bera goza dezake. Zerbait erantzi dezaket? Gaineratu nahi nuke, filmarekin egin nahi genuena, egin nahi genuen Alzheimerren inguruko film bat, ez Pascual Maragallen inguruko film bat, bai? Oso baliagarria izan zaigu Pascual Maragall, pertsona ezaguna izatea, eta filmak gehiago eman dezake, baina filma ez dezagun ahaztu, Alzheimerren ingurukoa da. Eta ez jendeak ezagutzen duen Alzheimer arruntarena, baiz
gaixoak ja oso mendekotasunean daudenean, baizik eta oraindik mendekotasunean ez dauden, oraindik independenteak diren gaixoena baizik. Hori ere, beti ere, aurkeztuz besteak ere. Beraz hor nolabiteko jolas bat badago. Gero beste gai bat badago, alegia, nik diot, Carlesek zioena, ezin dugu film bat egin, batez ere, nahi duguna baldin bat da jendea kontzentziatu, eta ikusle oroar, zientifikoek, universitarioek, gazteek, adinekoek, munduko hoiek guztiek, lehen zerbait egin behar dugu, ezin gara ebili 10 urte itxaroten, 2 urte ongi izan da halako perspektiba bat emateko, eta baita esan behar dut, gure asmoa hasieratik fundazioan izan zela, fundazioan eta gero jakina zuzendariaren gana eta ekoizleari transmititutakoa, alegia filmak baliagarria izan behar duela jende guztiarentzat. Zeren filmean erakusten duguna da ez dagoela osatzerik eta leku guztietan, herrialde guztietan gertatzen dela berdin. Nazioarteko filma izan behar dugu. Beraz, nahi dugu Alemaniarrek ere ulertzea. Kaso, arratsaldeon, hau, Diana Garrigosarentzako galdera bat da, film terapeutikoa da, hurbiletik Alzheimerreko gaixo bat izan dutenentzat, eta zuentzat familia zareten aldetik, hala izan da, edo halako batean ja beste oinaze bat, karga bat izan alda, hori da galdera bat, eta bestea zer moduz dago Pascal Maragall, gustatu altzaio filma, divertigarria eta interesgarria eritu altzaio? Bai, berari gustatzen zaio filma. Gauza asko, askoz luzeago egingo zukeen, noski, baina ebakiak egin behar ziren. Nik uste nun gaur ez zuela osorik ikusiko, askotan ikusi duelako, eta esan diotaizu, negatuta bazaude irten, eta ez du irten nahi izan, amaiera arte. Eta zer gehiago? Terapeutikoa izan den, kargaren kontua jakina hori begin bistakoa da. Ez dakit hori argi geratu den, baina nola esango nuke, esaten dugun guztia berezkoa da, geure kabuz esaten duguna, nire seme-alabek, nik, gure kolaboratzaileek, zuzendariak, tarteka egiten, galdera bat egiten digu, eta hari erantzuten digu, baina gure atzetik ari da, etengabe, eta hori ere karga bat da. Eskerrak, Carles laguna dudala, dizkide dudala eta usten diogula, baina profesionalez den batentzat, ezin ezidazue, nire senarra badakizue zer den, ni informatikoaria naiz, ez du zer ikusirik artearekin, zinemarekin, beti norbait atzean izatea, jaialdi batera zoazen. Zuek ikusi duzu zati bat, baina asko zordu gehiago daude. Oraindik gehiago joan gintezken Las Vegasetik, beste zenbait lekutatik, eta hori ez da jartzen, konzentratu egin behar genuelako, eta murriztu. Baina filma, beraz, karga bat izan da, zama bat izan da, baina konpentsazio handi batekin, gaurko eguna, hori konpentsazio handia da. Baina esaten unarei lotuta ezingo genukeen gehiago jasan. Eta nire senarraren gaixotasuna karga badan, zamadan, bai, noski. Bizitzak ematen dizkizun gauzoietako bat, nik ez nuen uste hau gertatuko zitzaidanik, bizitzak hau egingo zidanik. Baina denok saiatzen gara, hain esperientzia txarra izan ez dadin, ona ez da, jakina, gauza asko ezin bai ditugu egin, bera ongi dago, ez dago hemen nahiago izan duelako, bilobarekin paseatzera irten,
eta Rekalde bere lagunarekin hitz egitea. Esan du zoazezuek prentsaurrekora, ni pasiera egitera noa Maiarekin. Baina ikusi duzu, itxuraz, oso ongi, gauzak egiteko gogoak ditu, umore honez dago, maitekor eta disfrutatzen, gozatzen ari gara, bai. Egunon, lehengo eta behin, zoriondu nahi zaituztet filmagatik, beharrezko filma iruditu zait, film hauek beharrezkoak dira, isilduek protagonismoa hartezatela, gaixoek, txiroek, enplegu gabeek, beraz beharrezkoa da, batez ere individualismo ankerreko egun hauetan, kontzientzia sozialik gabeko egun hauetan, baina hori bai, faltan bota dut gauza oso garrantzitsu bat, eta hori da, Pascual Maragalen proiekzio sozialetik abiatuta, iruditu zait ez duela Alzheimer gaixoa dituzten senideetan gertatzen dena islatzen. Iruditzen zait beharrezkoa dela, islatzen den bezala gaixotasuna, islatu behar zuen ere, ze laguntza sozial gutxi dagoen aginte publikoen aldetik, dela estatuaren agintea, dela autonomia lorreko aginteak eta 2006ko dependentzia mendekotasun legea azari naiz. Hori ez da betearazten ari eta horren atzean dago halako ebakitze ekonomiko bat, mozte ekonomiko bat. Jakina ezin da guztiaren ikuspegi integrala egin, baina iruditzen zait faltan botatzen dela nola dagoen aginte publikoen laguntzaren kontua. Batez ere, laguntza sozialei dagokienez. Eskerrik asko. Bai oso ongi iruditzen zaizuk hori esatea, nik uste film hau dela tresna bat. Eta tresna baten moduan egin dut, espero dut tresna bat izatea Pascual Maragall Fundazioarentzat, baina tresna bat izatea gai honetan pilak jazteko gogoak dituen guztientzat. Eta norbaitek faltan botazakeen bezala, eskubide guztiarekin, nik ez esatea Pascual Maragallen ideologia zein de, naiz eta uste dut begibistakoa dela, ideologia interesgarria dela, eta edo zein pertsonak ulertuko duela Espainiatik kanpo, baina tokiko egia ziren gauzak entzearena, esan duzuna behar bada egia da, baina beste herrialde batean behar bada ez, edo behar bada askoz egiagoa da beste herrialde batean. Orduan nik uste dut, hildo horretan, zama bat izan zitekeela lastra bat filmarentzat. Filmak bere planteamenduan ez zuen zertan izanik Pascual Maragallen inguruko film bat bakarrik. Niri enkargoa egin zidatenean, ez da enkarguzko pelikula, baina Alzheimeren inguruko ideia iritsi zitzaidanean, Pascual Maragallek iragarri zuen borroka, eta hori da oso hanka sendo bat, bere borrokaren barruan, eta beste hanka bat izango litzateke, espero dut handia izatea, filma. Nik argi daukat filma edo noren gana, guztien gana iritsi behar duela, eta bestela ez daukagula egiteko eskubiderik, eta badakit koinazo xamar izan aitekeela batzutan, eta batzutan gogorra zen, neure burua koinazo moduan sentitzea. Eta uste dut batzuetan gure bete beharra dela, eta kazetariek tiroka hasten zaizkigula, eta ez dira konturatzen beharrezkoa garela, eta saiatu behar dugula alik eta urrunen iristen. Baita aukera batzuk hartuta, eta film honek ez badu zerbaiterako balio zertarako egin dugu. Eta ze filmak, nola egin film bat zerbaiterako balioko duena eta bombazoa izango dena, eta gaur irudipena dugu zerbait gertatu dela. Zoritxarrez, jada bi galdera daude, gauzak faltan hartu direla, eta esan didate, barekin Donostian horrelakoa gertatzen direla, hemengo prentsaurrekoetan. Erantzuna denborak emango digu, gauzak simplifikatu egin behar izan dugu. Nik
esan behar dut. Berak esan duena, baina indar gehiagoz, alegia, film honetan alde politikoa ezan sartu behar. Mendekotasunaren inguruko politiketan sartuta, behar bat egingo genuke, egingo dugu horrelako zerbait, baina ez gure asmoa. Eta esan nahi nuen beste gauza zen, ez dalako jatzo bat. Ez, adiskide hona gara, eta oso pozik gaude. Oso pozik gaude, eta ontzi berean sentitu gara, eta gaur guztiz ontzi berean sentitu gara. Bai, badak zer esan nahi izan. Beste alderdia, nola bizi diren Alzheimerdun baten egoera, mendekotasunean dagoenean, paziente hori, nik hori saiatu gara saiesten, ze film asko daude horretaz, horren inguruan. Eta askok ematen duten irudipena da guztiz menderatuta dagoela, eta kale irten ezkeo lehenbiziko gauza galtzea dela. Baina ez, kontua zen ere, erakustea, haizu, gu, film hau egiten ari gara fundazio batetik, eta fundazio horrek zentro bat egin nahi du, eraiki nahi du, bertan ikertzaileak sartzeko proiektu zientifiko garrantzitsu bat daukagu, eta hori guztia adierazten da. Gauzak esplikatzen ditugu, jakinak izan daitezen beste film horietan ez baitira irteten gauza horiek. Beste horiek, gehiago komediak izaten dira, nik ez dugu lerro bakar bat irakorri egin dugun horretan. Benetan erakutsi izan dugu gure familian lehen fase honetan zer sentitzen dugun, eta nik dakidala hori deskribatu gabe zegoen orain arte. Eta kasu bakoitza, kasu bat da Alzheimerren kontuetan, baina gainera gaixotasun horretan laguntzailea ingurukoak senidea oso garrantzitsuak dira. Nik erreportaiak egiten daramatzat 100 erreportaje, eta formula gai bat azaltzeko izan da 5-6 kasu biltzea, eta segitu kontatu nintzen hori izela posible kasu honetan. Ez da 100 kasurekin ere ezin duzula lortu benetako abanikoa nolakoa den Alzheimer gaixotasuna. Eta fortuna hori izatea, alegia Pascual Maragall bezalako protagonista bat izatea, kontuatu nintzen ez zela mesedegarria izango, ez filmarentzat ez Maragallarentzat, hasten baginen 3-4 kasua saltzen, beste batzuk behar bada loriatsuagoak eta beste asko. Nik espero dut ikuslea nahiko inteligentea izatea ikusteko Pascual Maragallek baditula abantailak, desabantaila batzuk ere. Niri filma hunkigarria iruditu zait indar handia duela, eta bertute nagusia naturaltasuna, ez bakarrik erakusten duzuna, baizik eta gaian nola tratatzen den ere. Diana Garrigosari galdetu nion, zineman koinziditu izan dugu Pascual Maragallekin, eta ea argi ikusi zenuen hasieratik ze ahalmen duen, ze potentzial duen zinemak berriro ere proiektu bati hasiera emateko Pascual Maragallekin batera. Kontuan hartuta orain ikusten ari naizen ahalmena ez. Nire itxaropenetik oso urrun zegoen une hartan, baina baiezko genuen izan zen uste genuelako zerbaiterako balioko duela, eta hala uste du, hori nahi baitugu. Bigarren lerroan galdera bat zegoen. Arratsaldeon, nire lehen galdera Diana Garrigosarentzat da, eta galdetu nahi nion, ze filmean planteatzen da, baina ez du garatzen noski, eta hori da Pascual Maragall jauna
tratamendu batean sartuko zela, botika batzuena, hala izan da, bada, aurrera egin aldu, eta zuzendariari galdetu nion, filmean halako batean, Pascual Maragallek eskatzen die bestei alde egiten dezaten, eta zurekin gehatzen da bulegoan, eta hartan uste dut erakusten duzula, ispiluaren aurrean egiten duen argazkia. Ez dakit zuretzat aldaketa nabarmena izan ote zen, une hartatik aurrera arekiko harremana. Bai, nik ere erantzun nahi nizuke Dianari egin diozun galdera. Film hau puntu etenekin bukatzen da film asko bezala. Eta saiakera klinikoa konturatzen bazara, ez da amaieran, da hasieran da amaieran, oso amaieran, beraz, hor puntu eten batzuk daude, eta hor edozein gauza, nik esan ezakeen edozein gauza, zuzenlariaren aldetik, izango litzateke behartzea, bortxatzea, sekretu mediko bat, eta gauza asko gainera nik ez dakizkit, eta oso ongi iruditzen zait, niri eskutatu izana, denbora honetan. Besteari dagokionez, ni segituan konturatu nintzen, zentzurik ez zuela esatea Pascual, elkarrizketa bat egitera etorri naiz, gaixotasunaren inguruan, hitz egin dezagun honetaz, besteaz, horrek ez du funtzionatzen. Berak ez zuen gaixotasunaz ez egin nahi. Baina egia da, oparitu egiten zigula filma, uste nahi gabe behar bada, benetako perlako oparitzen zizkigun, eta egun hartan, eman berria zioten sari basitxesen, ezin zan jasotzera joan, eta galdetu zigun, aizue, kamera bat duzuenez, ezin zidate joan, eta gutxienez, eskerrak emateko, eta mezu bat eman zuen, eta gertatu zena. Gertaziteken kamerak behera egitea, sekuentzia osona da. Segituan konturatu nintzen, ezin nuela oinarritu filma, bere egoera medikoaren inguruko elkarrizketen bidez. Nik ez diazu galdetu, baino konturatu nintzen, nik balio bat neukala, ikaragarri bat, alegia, jende distiratsu bat, eta oso zintzoa, kameraren aurrean, hortik aurrera konturatu nintzen, hor zutabe batzuk banituela. Eta gero egin behar zala, askotan bezala, nik egiten dudan dokumentaletan bezala, alegia itxarotea, espero izatea, alako kronologia logiko bat. Fikzioan, gidoi batean, esan dezakezu, bueno, hau esplikatu nahi dudan hau, bada persona baten, gau bat edo hilabete bat, gure alorrean, eta horretarako diru gehiago behar izaten da, baina ez dakizu zen den kronologia perfektoa, existitzen baldin bada. Bueno, entsegu klinikoarena, pixka bat ieska joango naiz, baina, gogorazi behar dizuet, filmean, esplikatzen dela. Nire alabak oso parte hartze argian esaten du, oso zaila izango dela. Ez apuntatzea saio klinikoren batera. Eta beste bat, garrantzitsua dela jakitea, 3 fasera iritsi diren saio kliniko guztietan, alegia esperimentazioa gizakiekin, oraindik bakar batek ere ez du arrakastarik izan, noiz danik? Zenbat? Uste dut une honetan, behar bada 2.000 saio kliniko egiten ari direla mundu osoan, 2.000 personako taldeekin, 3. fasean, personekin alegia. Orduan, honek funtzionatzen du animaliekin, ez du arazorik sortzen, proba dezagun, egin dezagun saio kliniko bat, produktu honena, gizakiekin. Oraindik bakar batek ere ez du arrakastarik izan. Ez da konponbiderik aurkitu, eta horregatik gaude optimista. Alegia,
Ez konponbiderik ez dagoelako, ze hori berri txarra da. Baizik eta gure bidean oinarritu behar duzu ikerketetan, ezinezkoa da planetako ez dakiz zenbat lekutan ikerketak egitea eta ez ere zirtetea, orduan bestelako zerbait egin behar da. Eta Pascalek duen proiektua eta idatzita daukana Kami doktoreak da ikerketa zentru oso berezi bat, zeinean jarrita bai ditugu gure itxaropen sakorenak. Bai? Eta espero dugu konponbideetara iristea, 3. fasea, 4. fasea eta beharrezkoak diren fase guztiak gaindituko dituztenak. Zinematografikoki, tensio dramatikozko gune gorena niretzat da Pascualek eskatzen duenean gehiagizko babesa ez hartzeko, eta zuk esaten duzu zu ere galtzen ari zarela askatasuna. Nik pentsatzen dut hori dela eztabaida eta hori egin behar diotela aurre familia guztiek hasierako fasean. Nik galtunen nion Dianari ea ideiarik alduen nola konpondu gatazka hori. Horixe da nik filmean esaten dudana. Konponbide bat bilatu behar zaiola, ezinezkoa dela, nik esplikatzen dudana da, konturatu nintzela, hor bazegoela alako kale itxi bat, eta nahiko kale itxia zela nire senarrarentzat, eta nik lagundu egin behar dio dela, eta lagundu egingo dio dela, baina nik neure espazioak izan behar ditu dela. Eta baditut, eta bilatzen ditut. Nire bizitza ezin da izan bakarrik hori. Ze gertatzen da, oso suerte handia dudala, nire seme alabak, beti erne daudelako, lagun asko ditugulako, laguntzak ditugulako. Ez dudala ibili bihar beti berarekin kalean, beste persona batzuek egin dezaketela hori, eta egiteko desiratzen daude. Hori da besterik gabe, beraz, bai, konponbide bat badut. Present izategaren konponbidea daukat. Eta nire seme alabek ere kalaka hasten zaizkit, eta zer gertatzen da? Bai, zuzendariarentzat eta Garrigosa Andrearentzat, zuzendariarentzat 2 urtetan ibilizea, kamera sartzen, Pascual Maragalen eta familiaren bizitzan. Ze ikasi duzu harengandik eta familiarengandik, eta Garrigosa Andrearentzat galdetu nion, aipatu duzun hori guztia balizko konponbide batez, apur bat pesimista ikusten zaitut, eta filmean, halako batean Pascualek esaten du, 20 urte barru bukatuko dugu gaixotasun honekin, pensatzen duzuen gauza bera oraindik edo pesimista zaudete. Eskerrik asko. Ez, gaude, inkognita horrekin, ikerketaren kontu hori, zein da, hitza? Bueno, behar dela lan egitea, baita suertea ere, egokian egotea, eta orduan, Pascualek esan dezake 2008, beste batek 2015, besteak 2005 ez dakigu, esan ez dakigu. Baina horrek ez gaitu pesimista egiten, horrek optimista egiten gaitu. Lehen esplikatu izu, eta proaktibo ere egiten gaitu, zerbait egin behar dugu. Ezin gara egonean geratu. Eta hor, niri pena ikaragarria ematen dit, eta egunero ematen dit, pentsatzen dut horretaz, baina bi jubilatu, halako bikote bat bakarrik bizi direnak, jenderik ez dutenak, lagun gutxi dutenak,
eta aiatako batek Alzheimer hartzen badu, eta besteak zaindu behar du. Hori drama bat da. Hori da, zuk faltan botatzen zenituen drama horietako bat da, baina horiek existitzen dira, nik egunero pentsatzen dut haiengan. Eta benetan ikaragarria da, izugarria. Bueno, ideia joan zait, baina galdetu zen, ea zerbait ikasi dudan, nik uste, zinema dokumentalean gertatu izan zait aurreko nire filmekin, oraindik ere balzeros ikusten dudanean, esate baterako, ikusten ditut, erreparatu ez nien gauzak. Orduan, errealitatea filmatzen aritzea, behar bada nik balzeros ikusten dudanean, eta ez duela 7 urte, behar bada heldu egin naiz, eta gaurko esperientziak direla eta batean nire filma ikusten dut beste begirada batekin. Filmatzen ari zarenean dokumental bat, tunel batean sartuta zaude eta itxumustuka zabiltza eta esperientziak laguntzen dizu ez bide guztiak jarraitzen, bide batzuk ez daramate inora, batzuetan kalkulak eta errore bat izan delako, edo inora ez daramatelako, baina hori jakinda ere ezin duzu plangindu ze gertatuko den. Orduan, ziur nahi oraindik ikasiko dituela gauzak, gaur ere gauzak ikasi ditut, jendeak txalotzen zuenean. Neure burua ikusi dut Paskual txalotzen, eta ez zinuen besterik egin. Ez zinuen irudikatu niri txaloa joko zizkidatenik. Orduan, une oro ari zara emozioak izaten eta beti ikasten. Eta esan ezake oro bat, non dago une magiko hori, ez gure lanbidean izan dezakegun suerte bat, eta espero dut doai hori izatea, bapatean ari esker, jendeak zabaldu egiten den, eta gauzak esplikatzen dizkizu, eta esplikatzen dizkizu era zintzo batean, eta ni harrituta geratzen joan nahi, egunera elkarrizketa maila hori, giza maila hori nik ezagutzen nuen, maila hori, baina ez neki halako joku bat emango zutenik kamera baten aurrean. Nik uste dut ikusiko dudala, gaur kritikari batek, ez nuen inoiz hitz egin, baina balio ezibagarria dut zait, eta esan dit zure historia maitasun historia bada, eta hori perfektua da, izugarri gustatzen zait. Eta behar bada norbaitek beste esperientzia batzuekin, ez ikustea maitasun historia, baina beste gauza batzuk ikusiko ditu irudikatu, ikusten badu, ez dakit, zaila izan behar du, fikziozko zinema zuzentzari batentzat emozioak sortzea, dokumentalak egiten ditugunontzat asko zarrexagoa da. Bai, nik galdetu nahi nun, ze jarduera publikoa egiten ari den egun une honetan Paskual Marragalek, oraindik egiten ditu ekitaldi publikoak, hitzaldiak, eta bar. Eta gero jakin nuen ze fasetan dagoen fundazioa, zein izan diren azken urratsak eta zein diren hemendik aurrerako urratsak. Paskualek bere bulegoa dauka, egunero jaten da ara, eta nahiko orduan iristen da. 2 egun ematen baditu agertu gabe bidairen bat egin badu, kezkatuta dago, ni ez banago zer gertatuko ote da bulegoan, baina gero ez da gauza askorik egitenan. Edo beak ez du gauza askorik egiten, baina bertara joaten da. Orduan, han hartzen dira, daude bisitaldiak, ikusi nahi duen jendea, berarekin hitz egin nahi duen jendea, edo aholku bila dijoakion jendea, eta gauza batzuei baiet baiezko eman zitzaion joan dan urten, eta urten ezin genien baiezko eman. Eta beste batzuk berriz, orain esan dezakegu, hilabete batzuk barru ezin izango ditugu esan. Orain bai, kasu zailena da ados jartzea,
haren agendaren jarraian edo peskitzan gabiltzan denon artean, ze bakoitzak bere alorra dauka, erabakitzeko zer egin edo zer ez. Duela 3 egun Bartzelonan, izan zen alako polemika txoro bat, gaizki interpretatu zelako Vanguardiako kazetari batek, uda honetan egin zioten elkarrizketaren baten inguruan, eta beak egin zuen elkarrizketa hartan galdetzen diote iaz ze gertatuko den, eta beak pronostiko politiko bat egiten du, iragarpen politiko bat, eta orduan atera da berria izango balitz bezala konvergentziako militante bat. Berria zabaldu aurretik ere, berak testu bat idatzi zuen, saiatu zen egunkarian agertzedin, ezin izan zuten egunkarian, El Periodiko izeneko kazeta, El Periodiko egunkarian, eta hurrengo egunean argitaratu zuten artikulua, eta beak egin du artikulu hori bakarrik, eta bikaina da, hasten da esaten, badirudi orain denek nahi dutela nik konbergentziakoa izatea, eta horrela jarraitzen du, enrollatzen da, eta esaten du, bueno, nik nire alderdikoa naiz, nik ez dut botua aldatu behar. Eta jende batek kanpainan daudenean ez dut ulertzen, izan zaitezkeela Artur Masen laguna, eta horrek esan nahi duenik, ari botoa emango diozunik. Hori da esan dezakadan gehienani politika arloan, baina esan diazunean zer egiten duen, duela 2 egun, alako artikulu bikain bat idatzi zuen. Oso polita. Eta baino beste batzutan, ze gora berak izaten ditu eritasunak, eta beste egun batzuetan, hitzaldi batera joaten da, berarekin dakoen laguntzaile bat, lagun egiten dion pertsonan batekin, eta salbatzen da laguntzailea duelako, ze egun horretan behar bada ideiak irteten ez zaizkiolako. Orduan dago egoera egon gaitz batean. Halako egonkortasun orokor baten barruan. Jarraitzen du pinponean jokatzen, bilope bila joaten da eskolara. Hori bulegoan egon ondoren, bulego ordutan izango balitz ezateken jongo. Eta gero hitzaldietara joaten da, zinemara joaten gara maiz. Gauzak eduki beharritu agendan, beharrezkoa du, beti izan du agenda bat, egin behar duen egun bakoitzean, eta horri txuri bat ikusten badu, urduri jartzen da. Beraz, denon artean, lortzen dugu gauzak izan ditzan agendan eta egin ditzan. Eta alaxe da. Uste dut berandu dela, itxoin, azkeneko galdera. Azken galdera bat, Carlesentzat, esan duzu ez zeruela ulertzen zergatik txalutu behar zintuen, eta Paskuali uste dut, ulertu dugula zergatik jo behar zaizkion txaloak Paskuali, ez genuen ezagutzen horren modu irekian, ikusi duguna izan da persona miresgarri bat, eta txalo horiek zuretzat ere izan beharko irateke ez, orain arte egin duzun filmik onena, delakoan nago, eta aipatzen zenuen elkarrizketen kontua, eta protagonista oso karismatikoak zenitula, erratzen zizutena lana, baina nolabait ere laguntzen dizute, baina elkarrizketaren mustro bilakatu zara, zeren orain jaba balseroak eta orain arte dosifikatu egin dezakezu materiala eta denbora eta mundu guztiak ez dauka hori egiteko talentua. Galdetu nizuna zen. Hildo narratiboien gaineko erabakiak, gaixotasuna, fundazioa, ikerketa,
zein unetan erabaki zenuen egitea, gauza bitxi hori egitea, alegia mediko guztiak telebista plato batean eukitzea, eta hor zabaltzea beste hildo narratibo bat, eta zagatik uste duzu zela egiteko modu onena. Eskerrik asko, haizu, eskerrik asko benetan esan duzuna batik. Eta, bueno, personifikatu duzunez, uste du jendeak txalotzen zuela filmaren kalitatea. Eta nik hartu nezake alakotzat, baina guk oso argi geneukan hemen gauden guztiok, film haundi bat egin behar genuela. Behar bada ez dakigu zer esan nahi duen film haundi bat, baina edo film haundi bat egiten genuen, edo bestela ze arraiotarako sartzen ginen proiektu honetan, zertarako hasi behar genuen kexarazten persona bat eta haren ingurunea. Nik uste dut txaloka da, zinez diot, uste dut ekoizleen gana ere badijoala, ze ikusleek ulertzen dut horratzean super ekoizpen bat dagoela, sinezitanago txaloka da hitz egiten duen jende guztiaren zela, argazkilari zuzendariaren zat, kamera desberdinen zat, estena batzu daude, hoiek gabe filma ezin existituko zena. Gero soinu banda bat ere badago, jende bat konturatzen da horratzean musika handi bat oso ona dagoela, eta beharrezkoa da film honetan, eta gure lanean, eta batez ere film honetan beharrezkoa zela, egon behar zuen alako bilpaper bat lehen mailakoa. Eta hori joan da garatzen, arian, asmatuz arian, eta zorionez ez diate egoak moztu, ekoizleek. Eta lehen esan dudan bezala, ez dago kasuen gehik eta batuketa perfektua Alzheimerra esplikatzeko. Eta gure ondorio izan da protagonista bakarra, eta sekundario horiek izan ditugunak, oso protagonistak ere izan direnak, haren ingurukoak. Orduan, jendeak, film universal guztiak tokikoak dira, hasieran. Zagatik ez da izango universala, film hau protagonista bartzelondar bat duena. Baina hala ere argi gehatu behar du, haren dramaren paraleloan beste milioika drama daudela. Beraz ez da bakarrik parte koral hori, gaixotasuna sumatzeko edo gaixotasunaren arazoak sumatzeko prozesu. Badaude protokoloak, bestelako protokoloak, hitzenak edo esplikatzean nola egiten den saio kliniko bat eta bar. Baina nik pesatzen nuen, protagonista bakarra daukagu, baina mundu guztiaren zat komuna den horretan filmatzera abiatuko gara, ez dakit, eramango genitun 5-6 hilabete, eta ikusita ze hildo hartzen ari zen filma, dokumentala beti da jaio berri bat bezala. Zuk egin dezakezu, ipur masailetan jo, eta esan ez ezkerreta jo, eta ez dakit, eta atzetik zoaz, umetxo baten atzetik bezala. Eta halako batean, suerte handia izan genuen, ze fundazioaren sorrera prozesuan, jada haiek, nik uste dut, fundazioa bera sortu zela ideia batekin, eta ezinezkoa da, atzean Pascual Maragall dagoenean, eta ideia zan lehen mailakoa izatea, eta jada prozesu horretan, deialdi bat egin zuten, zintan, halako jakintzuen bilera bat egiteko, eta beti ere ideia izan da, iraultza bat izatea ikerketan, eta number 1 mordo bat ekarri zituzten Bartzelonara, eta zorionez, filmaren amaieran konturatzen zara, ez direla, batean bukatu den jendea, baizik eta beren kronologia izan duen jendea filmean. Nik ez nuen inoiz filmatu garabiekin eta horrela. Baina suertea dut, ze ekoizleen artean eta irudiaren zientzilarien artean horreta jarri ziren. Eta nik uste dut apostuak funtzionatu duela. Esan dezaket bai, testuak aztertzen baldin baditugu, zinema dokumentalean badakizu, kultura ministerioak edo ez dakit. Eta esan nahasten ba naiz.
eskatzen digute gidoia idaztea, gero subentzioa, gero diru laguntza lortzeko, gidoia idatzi behar da, irudika dezakezu. Nik ez dakit, musu emango duten ezkerraldean edo eskuinaldean, orduan, gidoi bat egin behar zen, baina egia da balio duela, bai jakiteko norantzoa zen. Eta jada hor, ja definitu nuen filma, halako novela bat bezala, baten moduan, irakurtzen zoazenak, harrapatzen zaituna, bere kronologia duena, eta bapatean duena, halako asterisko bat edo zenbaki bat, eta oin, ohar bat, Elaberriaren magia galdu gabe, zientzilari batek esaten du, 23 pi ez dakiz zer. Eta berriro Eleberrira itzultzea, hori hasieratik zegoen. Eta hori errealizatzeko modua, nola parentesi bat izan behar zuen, parentesi handi bat izan zedila, realizazio hori dagokionez. Eskerrik asko denei.